Ahotsa.info. Zaketa haren arabera, ematen du 2000 lagun inguru izan garela gune desberdinetan, eta gure akampalekuan 1000 pertsona inguru batu direla. Azpimarratu nahi dugu ere, bolondres asko daudela parte hartzen, eta auzo lanetan jende asko laguntzen gaituztela. Eta orokorrean esaten alko genuke, sistema kapitalistaren globalizazioaren salaketa honek sortzen dituen ondorioen azpimarra izan direla, tartean errefuxiatuak, gerrak, migrazioak, edota nazioarteko hitzarmenen ahultasuna ere aipatuko genuke, edo demokrazioaren eza. Eta horren guztien aurrean ze alternatibak sortzen alko genuken aurrera begira. Hitzaldi guztiak arrakastatsuak izan direla, batzuk izan dira nazioartean ikuspundu batetik, emantzipazioaren bidean eskala ezberdinen jokatzen duten papera azpimarratuz, txikitik handira joanez, eta erabakitzeko eskubidea ardatza eskala lokalaren garrantzia. Eta Euskal Herriko eztabaida dagokionez, aldaketa sozialean urrats kualitatiboak eman ahal izateko eragile eta aktore sozialak, sindikalak eta politikoen arteko konfluentzia sakontzeko beharra azpimarratu da. Bestalde, giro honean pasatu da eta herri alternatiboaren edo gure alternatien edo elkarteen erriska ja martxan dago, eta elkarrekin egoteko aukera eman digu egunean zehar. Kontragailurra hau eraldaketa aldeko mugimendu ezberdin arteko konfluentziaren adibidea dugu, bestelako mundu bat eraikitzeko erredu eta alternatiboen aldeko lanean ari diren herritarrak, eta horregatik deitzen ditugu jendarte guztiak honea hurbiltzea eta aldaketa honetarako etortzea gogoetatzeko, eztabaidatzeko, eta denen artean alternatibak eraikitzeko. Ahotsa.info.